aldarrikatuz tinko. Entzun gure olentzero kalean gabiltzagun egu honetan ere. Eskubidearen alde beti duintasunez, pentsio duinak guztiontzat lortu arte. Gutxieneko pentsioa, gutxieneko soldataren pare biharko langileentzat duintasunezkoak. Emakume gizon eta gazte zatozte borrokatzen, biharko pentsio duinak guztion indarrekin lortu arte. Entzun gure olentzero kalean gabiltzagun egu honetan ere. Eskubidearen alde beti duintasunez, pentsio duinak guztiontzat lortu arte.